Kahoot berri bat sortzeko botoi honetan sakatuko dugu, create. Hemen badaude txantilloak, baina nik aukeratuko dudan izango da New Kahoot. Ematen diogunean, hurrengo txantilloia agertzen da. Nondik hasi? Hemen goian, lehenengo galdera jarriko genuke. Eta hemen, beko koloretan, 4 erantzun desberdinak. Bigarren erantzuna. Hirugarren erantzuna. Eta laugarren erantzuna. Gutxienez, 2 erantzun eskatzen dizkigu. Baina, aukera daukagu 4 erantzun sartzeko. Importantea da, erantzun zuzena aukeratzea. Nahi badugu irudiak sartu ere aukera egongo da. Batez ere, ikasle txikiak badira. Horrez gain, denbora zehaztu aldugu. Oso zaila bada galera, denbora gehiago jarriko dugu, bestela utziago. Puntuak ere ezarri ditugu, eta hemen aukera izango dugu irudi bat sartzeko. Galerarekin lotutako irudi bat. Ez badugu nahi edo ez badugu behar, utziko dugu. Horrez gain, YouTubeko link bat sartu dezakegu. Galdera eginda dagoenean, beste galdera bat sortuko dugu. Horretarako, añadir cuestión. Hemen, 2 aukera agertzen dira. Quiz edo true false. Verdadero falso edo test modukoa. Orain aukeratuko dut verdadero falso. Hemen, bigarren galdera idatziko genuke, eta hemen jarri dugu egia ala gezurra. Aukera berdina ditugu irudi bat sartu, YouTubeko bideoa, eta aukeratu behar dugu erantzun zuzena. Horrela, joango gara galdera desberdinak sortzen. Atasa betetzeko gutxienez 6 galdera egin beharko ditugu. Amaituta dagoenean, botoi honetan done klik egingo dugu. Eta gure Kahootaren tituloa idatzi beharko dugu. Nahi badugu, deskripzio bat ere idatzi ahal izango dugu. Jarraitu.